txiki, kueto prez! Bai! Kaixo lagun. Kueto eskolako ikasleak gara eta hau da gure podcasta. Goazen hastera! Kaixo Antonella, gustatzen zaizkizu batidoak? Izugarri gustatzen zaizkit. Eta orain, 3. mailako ikasleak etorriko dira errezeta azaltzeko. Kaixo, gure bigarren rezeta marrubizko batido bat da. Erreza, freskoa eta gozoa! Marrubizko batidoa egiteko hauek dira osagaiak. 400 gramo marrubi, litro bat esne, 100 gramo azukre. Eta hauek dira behar diren materialak. Labana bat, irabiagailua, edalontziak, pitxer handi bat. Prestatzeko segi pausu hauek. Lehenengo marrubiak garbitu eta buztan berdeak kendu. Ondoren marrubiak zatitu eta pitxer batera bota. Jarraian azukrea gehitu marrubiei eta utzi 10 minutuz gailuan. Gero esnea gehitu eta dena nahaztu irabiagailuarekin. Orain utzi guztian hozgailuan ordu bat. Azkenik atera batidoa eta zerbitzatu edalontzian. Honegin. Eskerrik asko gaur parte hartu dutenen lagunei eta txalo bero bat haientzat. Ni aski entzuteagatik.